Bioaniztasuna. Zer da bioaniztasuna? Lehen zelula duela 3.500 milioi urte sortu zen. Bio, berdin, bizitza. Zelularen bilakaeratik milioika izaki bizidun desberdin sortu ziren. Aniztasuna, berdin, askotarikoa. Bioaniztasuna, bizitza aniztasuna da. Gaur egun, 1.800.000 espezie desberdin ezagutzen ditugu. Baina, dirudienez, dauden espezie guztien 10% besterik ez da. Zergatik da hain garrantzitsua bioaniztasuna? Funtsezkoa dugulako eguneroko bizitzarako. Elikadura, sendagaiak, erregaiak, landaredia. Elikadura. 30.000 espezie daude jateko modukoak. Bederatzi dira alere maiz jaten ditugunak. Soja, azukre kainabera, batata, artatxikia, garagarra, arroza, artoa eta garia. Sendagaiak. Milaka landare sendagarri ezagutzen dira. Aspirinaren osagai nagusiak 2 landare dira. Penizilinaren oinarrian ustelduriko fruituari ateratzen zaion ontxo bat dago, lizuna, hain zuzen ere. Alexander Fleming ohartu zen 1928an, lizunak aurre egiten ziela gaitz askoren iturri ziren bakterioei. Erregaiak, petrolioa, gas naturala eta ikatza izaki bizidunen hondakin organikoen deskonposiziotik sortzen dira, baina agortu egiten dira. Landaredia. Oian tropikalak dira bioaniztasun handieneko lekuak. Izaki bizidunak elkar janez bizi dira. Izaki bizidunok futbol talde handi bat bezalakoa gara. Batek huts egiteagatik ez da zer gertatzen. Baina askok huts eginez gero, espezieak desagertzeko arrazoiak. Naturaren eragina. Lurrikarak. Suteak. Uholdeak. Duela 65 milioi urte, meteorito baten eraginez desagertu ziren dinosaurioak. Eta horri esker garatu ahal izan ziren beste espezie asko, gizakia iritsi arte. Iraungipen hau ez da onuragarria izan den bakarra, adibidez. Baltzenekien baztanga birusak milioika hildako eragin dituela historian zehar, eta 1977an gizakiak desagertu arazi zuela. Gizakiaren eragina. Egun bultzatzen duen jardueraren erritmoan aldaketarik ezpada, aurrera daiteke espezie guztien erdia desager litekela 55 urteko epean.
Bizilekuen suntsipena. Padura, Urmael, Aintzira, Oian eta Baso. Bizilekuak bakartzea. Kanpoko espeziak ekartzea. Bertakoak akabatu egiten dituzte. Horren erakusgarri dira Pampako berarra. 20. mendean iritsi eta nonei dago zabaldurik bertakoen kalterako. Kaulerpa taxifolia edo alga hiltzailea, oso pozoitsua. Monakoko akuario batetik ihes egin eta Mediterraneo osoan hedatu da. Ez du inolako areriorik, oso pozoitsua da, eta beste espezie askoren janari diren alga asko desagerrarazten ditu. Akuarioak apaintzeko oso erabilia da. Bisoi europarra. Bisoi amerikarraren eraginez bizileku aldatu behar izan du, eta arrisku bizian dago. Gehiegizko eiza eta arrantza. Gure kostaldeko bisigua, legatza eta antxoa desagertzeko zorian dira. Azken euskal balea duela mende bat arrantzatu zuten. Bimilako urtarrilaren 6an hil zen Ordesako haranean, azken bukardoa. Espezie exotikoen salerosketa, hegazti, lore eta arrain. Zer egiten ari dira espeziak zaintzeko? Parkeak sortu dira. Padurak babesten dira. Ezaugarri bereziko zuhaitzei aparteko arreta jartzen zaie. Urte askokoak, tamaina itzelekoak, biziki ederrak. Gipuzkoan 10 ditugu. Igeldon 17 putzu sortu dira desagertzeko bidean den hegoaldeko zuhaitz igela babesteko. Organbideska, ehizatik ikaske dagoen pasabidea. Kaixo lagunok. Uxue naiz, uso migratzaile bat. Eta Pirinioak nola zeharkatzen ditugun kontatzera etorri naiz. Urtean bitan egiten dugu hori. Udazkenean hegoalderantz eta neguaren bukaeran iparralderantz. Zeharkaldi horretan, ehiztarien erasoetatik babestu behar izaten dugu, eta asko ez dira bizirik irteten. Horretaz, argi asko hartu zen ekologista talde bat, eta gu laguntzea erabaki zuen. Badakizuen nola? Mila 1979 urtean, mendiarteko pasagune bat alokatu zuten, Organbideskako lepoan, guri bidea aske uzteko. Horri esker, hainbat eta hainbat hegaztik, belatzek, miruek, zikoinek, usoek eta bar, urte asko daramatzagu Pirinioak hortik zeharkatzen, ehiztarien danbatekotatik salbu, beste leku batzuetan ez bezala. Zoragarria litzateke horrelako pasagune gehiago izatea. Jakin ezazue, 19. mendean, Estatu Batuetan uso migratzaileak 1.000 milioitik gora zirela, eta ehizaren eraginez, 50 urteran denak akabatu zirela. Ea zorionekoak garen. Igeldoko arrano etxean basapiztiak sendatzen dituzte. Irungo arrain aztegian Bidasoako izokina hazten da, ondoren ibairatzeko. Doñanako parkean katamotzak ugaltzen laguntzen ari dira.
Arraza autoktonei eusteko aleginak egiten dira hainbat baitira arriskuan daudenak. Karrantzako astoa, betizua, sasierdia. Zenbait ganadu azoketan ikusgai dituzu. Eta guk zer egin dezakegu? Erreparatu zure inguruan dagoen izaki bizidun multzo ugariari, zuhaitz, lore, hegazti. Bizita itzazu parke naturalak, arauak zintzo betez. Seinalaturiko bideetatik ibili. Ez landarerik edo lorerik zapaldu. Utzi animalia bakean. Ez behar baino arrain txiki horik erosi. Ez basa maskotarik zeureganatu, baina jada baldin baduzu, zaindu ongi. Zaurituriko animaliarik topatuz gero, eramazu sendatuko duen lekuren batera. Landatu zuhaitzak eta birziklatu papera. Parte harrezazu ingurumenaren aldeko elkarte eta erakundeetan. Nola? Orain egingo dizkizugun galderei erantzunez adibidez. Eutsi goiari!